Eta, venga, aboskar. Bueno, badakizu nik Iberteko presidentea naiz. Eta, bueno, galdera oso horreza da. Zer egin behar duzuen, arrasateko, komertzioi laguntzeko, oin arte zuek aukidezue konsejala, gauza laguntza eta ez dugu auki, zuen partetik, eta, bueno, zer egin behar duzuen eta zertan kompromitetzen zareten. Gure konpromisoa argia da, komertzioarekin, bai komertzioarekin eta bai artekin kasu honetan, ez? Hemen, bi arlo desberdinduko nituzke. Bata, orain arte egindako lana, atzetik zetorrena, eta azkenean zen konbenio bat, sinatzia eta dirua jartzia zuek ekintzak egiteko. Guk uste dugu hori ez dela nahikoa. Eta aurrera pausuak ematen ari, garamatzagu, bidea egin da, adibidez, perren berrantolaketa edo berrantolaketa horretan zuek parte hartzea gustatuko ditzen duke. Zuek azkenean zaretelako hemen gehien dakitena komertzio buruz eta urbanistikokin guztio garrantzitsua dela laguntzak ematea komertzio berria sortzeko eta lauen komertzioei aukerak emateko, eraberritzeko eta beste gauza batzuk egiteko. Beste arlo bat izango litzateke ordenantza bat zuen ekitaldiak egiteko errazteko beharrezkoa litzatekeena. Beste puntu bat izan litzateke ez egiten dugun gaur egun utxita zen lokalekin eta hor mahai gainean jartzen dugu adibidez Aiari zen modelua non udaletxeak diru laguntzen bidez eta bai bere baliabideen bidez lokalak eraberritzen ditu eta komertzianten aldian jartzen ditu zehitzen duten eta gauzak eraberritzeko eta komertzio berriak sortzeko eta nik usteot beharrezkoa dela udalaren eta zuen arteko nolabaiteko lotura eta ez bakarrik instituzionala, baizik eta kooperazio lotura bat dauzkogun arazoi aurre egiteko eta komertzioa berpizteko. Azkenean ikusten da, gutxinaka bera doiala eta ikusten dugu herri bizi bat komertzioa dugu. Baina zuek okidezue azkenengo lau urtetan komertzioaren konsejalea eta gauza ibertu zuen noski, eta egia da. Egia da. Azkenean induguna izan da lehendik zetozen politika berberai jarraitu eta konturatu garenean hori ezala nahikoa hasi ditugu beste gauza batzuk martxan jartzen. Berrentolaketa hori guk eskatu dugulako bai etorri da eta gauza horiek ez dira egun batetik besterakoak. Guk ikusten dugu beharrezkoa dela eta ezinbestekoa dela herri berrantolaketa osoak eta horta batzau eta mahai gainean jarri ditugun proiektuak ikusten erakargarriak direla eta onuragarriak izango direla komertziorako. Eta egia da, ez ditugula gure etxeko lanak behar bezala egin, aitortzen dut, baina ez gara konturatu zauden politikak erakargarriak eta onuragarriak ez ziela 2 urte pasata egin. Beraz, 2 urte pasata konturatu ginean ez zela ezer aurrera pozik emuten, hortan jarri ginen lanean ea diseinu baten ea zein genezakeen jakiteko eta azkeneko txampan lortu dugu berrantolaketa astia eta olako gauzak. Egia da, ez ditugu etxeko lanak behar bezala egin, uste denelako zegoena funtzionatzen zauelako eta konturatu ganerelako ez dugu denboraik izan gauzak aurrera eramateko.